Bueno, funtzio honen deribatu egiteko gogoratu behar dugu arkotangentearen deribatuaren formula. Horregaitik, eskinatxo honetan jarri dizuet, bai, ikusten duzuen bezala hemen, xen arkotangentearen deribatua izango litzateke bat zati, bat gehi x berbi. Orduan, x berbi keniruren arkotangentearen deribatua, izango da bat zati, bat gehi x berbi keniru berbi. Vale? Hau da, egin duguna izan da, formula bera kopiatu dugu, baina x dagoen lekuan x berbi keniru daukagunez, hemen ere bai, x berbi keniru jarri dugu. Kontua da orain, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat sartuta daukagunez, bukatu behar dugu katearen erregelarekin. Hau da, biderkatu behar dugu, bider barrukoaren deribatua. Orduan geratuko zaigu, honen deribatua danez 2x, bider 2x, bai? Orduan, 2x zati, bat gehi, x berbi, keniru berbi. Bai? Bueno, venga, bagoaz urrengoarekin. Hemen, ikusten duzuen bezala, batuketa bat daukagu, orduan alde batetik deribatuko dugu hau, eta beste alde batetik hau. Eta, hau deribatzeko egingo dugun izango da, hemen aplikatutako formula berdina aplikatu. Eta logaritmo nepertarraren kasuan, gogoratu behar dugu zelan deribatzen diren logaritmo nepertarrak. Horregaitik jarri dizuet hemen ere bai bere formula, bai? Xen logaritmo nepertarra izango litzateke bat zati x. Bai? Hau da, bat zati argumentua. Bai? Kontua da hemen argumentuan x izan beharrean ln x daukagula. Orduan, deribatua izango litzateke bat zati x izan beharrean, bat zati ln x. Eta orain, barruan daukaguna, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat denez, bukatu behar dugu egiten bider barrukoaren deribatua, katearen erregela, bai? Orduan, ln xen deribatua izango litzateke bat zati x. Orain bagoaz arkotangentearen deribatuarekin. Izango litzateke bat zati, bat gehi x berriruken bat, bider barrukoaren deribatua, beraz, iru x berbi. Eta orduan, geratuko litzaiguke, bat zati x bider ln x gehi iru x berbi zati bat gehi x berriruken bat berbi. Horrela.